Kaixo, 3. moduluko 3. bideoari ekingo diogu. Bideo honen izenburua, pleak, abantailak eta mugak da. Ikusten duzuenez, ez dugu desabantaile buruz hitz egiten. Zergatik ez? Uste dugulako mugak, behin gainditu ez gero, abantaila bilakatuko liratekeela edo bilakatzen direla. Hasteko abantailei buruz. Lehenengo abantaila, plea ikaslearengan zentratzen dela. Hau da, egia da, irakasleak kontziente izan behar dugula edo izan behar direla, bideak zabaldu behar dizkiogula ikasleari plea eraiki dezan edo plea eraikitzen joan dadin. Hau da, erraztasunak eman behar dizkiogu, gidatu egin behar dugu esperientzia honetan, bizitza osoan erabiliko duen esperientzia honetan. Baina, berez, ikasten duenarentzat da plea. Ikasten duenak kontziente izan behar duelako, zelan ikasten duen, nola ikasten duen eta zerekin ikasten duen. Baita, gero ikusiko dugun bezala, norekin ikasten duen. Hortaz, hor bideoan, filminetan ikusi dezakegun bezala, ikasleak aktiboak izan behar dute. Aktiboak izatea, ez da zertan berezko gaitasun bat edo trebezia bat izan behar. Irakasleak lagundu egin behar ditu bide horretan, aktibo izateko bide horretan. Hau da, ikasleak ikasten duenarengan ardura eta kontrola izatea komeni da, edo izan behar dute pleak aurrera eramateko. Baina, irakasleak kontziente izan behar da hortaz, eta bideak zabaldu behar dizkio, erraztu behar dizkio, kontrol horretan. Hau da, irakatzi egin behar dio nolabait, nola ikasten duen, nola ikasi daitekeen, eta erabakitzen, batez ere erabakitzen lagundu behar du. Horrekin lotuta, bigarren aldera pasatzen gara. Hau da, pleak agerpen soziala handitzen dute. Zergatik handitzen dute agerpen sozial hau? Zergatik da garrantzitsua agerpen sozialaren handitzea? Batez ere, konturatu arazi egiten gaituztelako ikasle bezala, norekin ikasten dugun. Behar izana dugula, beste pertsonekin konektatzeko ikasteko. Hau da, beste pertsonek, beste gu bezalako ikasleek, beste profesionalek, beste ikerlariek, zer esaten duten, zer argitaratzen duten, ze esperientzia saltzen dizkiguten, ezinbestekoa dugu gure ikaskuntzarako, gure ikaskuntza prozesuan aurrera egiteko, gure ikaskuntza prozesuko helburuak zehazteko, jakiteko nora iritsi behar garen eta nola iritsi gintezkeen, zer erabili genezakeen horretarako. Honetan, sare sozialak indar handia hartu dute, baina horrez gain, irakasleak ere indar handia izan behar du, ikasleari interakzioa bultzatzeko bide honetan laguntzeko. Beste pertsonekin interakzioa ezinbestekoa dela jakinarazteko, ulertarazteko. Eta guzti honek duen garrantzia ikasleek berenganatu ahal izateko. Ikusteko, ezinezkoa edo oso zaila dugula beste pertsonekin kontakturik gabeko ikaskuntza bat egitea. Ezinbestekoa dugu besteek azalarazten dutena, ulertzea, besteekin guk dakiguna konpartitzea eta azaltzea, gogoetak egitea, guk ikasi ahal izateko. Eta baita, aurrerago ikusiko dugun bezala, jakintza kolektiboa bultzatzeko. Ikusten duzuenez, filmina honetan beste abantaila batzuei buruz arituko gara. Bigarren mailako abantailak direla diote batzuek. Guk uste dugu lehen mailara pasatzeko erraztasun handia dutela. Lehengo abantaila, hementxe, zeharkako ikaskuntza dugu. Zer esan nahi dugu zeharkako ikaskuntza honekin? Guk zerbait ikasi nahi dugunean, eduki batzuk ikasi nahi dutugunean, helburu bat jartzen diogu gure buruari. Baina, helburu horretara iristeko bide bat jarraitu behar dugu. Eta bide horretan, beste pertsona batzuekin kontaktua izan behar dugu, eta baita, tresneria edo erramientak erabiltzea ezinbestekoa dugu. Hortaz, eduki gaitasun edo jarri dugun helburu horretaz gain, bidean beste gaitasun batzuk, gaitasun sozialak, trebetasun linguistikoak, edota bestelako gaitasun batzuk garatzen ditugu. Eta erramientak aukeratzerako orduan ere, erabiltzeko orduan ere ikasi behar dugu. Hortaz, adibidez, gaitasun digitala ere garatzen dugu, nolabait nahi gabe edo era kontzientean espada ere.
Guzti horrek lotu egiten gaitu ere jakintza kolektiboarekin. Hau da beste abantaila benetan garrantzitsua. Gizartean benetan garrantzi handia hartzen duen edo hartu beharko lukeen abantaila bat. Guk gure plea sortzen dugunean, bestekiko harremanak indartu egiten ditugu ikaskuntza bidetik. Ikasi egiten dugu, sortzen dugun gure ingurune horrekin. Baita, beraiek inguru horrek guri ematen digunarekin eta guk ingurune horri ematen diogunarekin. Ezinbestekoa dugu guk interneteko mundu honetan, web 2.0ko mundu honetan, gure jakintza plazaratzea eta besteen jakintza eraldatzea ere nolabait. Guzti honek era solidario batean elkartasun jakintza bat sortarazten du, konektibismoa bultzatu egiten du eta batzuek dioten bezala era merkea da ikasteko eta ikaskuntza sortzeko era merkea da. Ez dakigu era merkea den edo ez, baina bai dakiguna da oso era etorkizunerako jakintza, etorkizunerako ikerkuntza bultzatzeko era benetan erakargarria eta garrantzitsua dela. Bestalde, mugekin hasiz gero, lehengo muga, gaitasun digitala dugu. Hemen ikusten dugun bezala, gaitasun teknologiko maila altua eskatzen die ikaslei zein irakaslei plearen sorkuntzak. Orain arte ikusi ditugun esperientzia gutxietan, somatu izan dugu, batez ere aztertu dena kontuan izanik, ikasleek gaitasun teknologiko basua azaltzen dutela ikasteko orduan. Hau da, natibo digital edo ez digital horiekin lotutako gaitasuna ez dute beregi garatua. Hortaz, uste dugu beharrezkoa dela gaitasun teknologiko edo digital horren garapena. Behin garatu ezkero, muga hori abantaila bilakatuko delakoan gaude. Bestalde, instituzioek prozesuan eta produktuan kontrol mugatua dute. Honek zailtasunak sor ditzake, instituzioak ezin dute dana kontrolatu, ikasleak duen jarraipen osoa egin, baina beste aldetik abantaila bezala ikusten dugu. Zergatik, ikaslea benetan autonomo izatera bultzatzen ari garelako. Benetako esperientzia autonomoa sortzen ari gara, beraiengan. Bestalde, bestelako benetako mugak bi ditugu. Bata, ikerkuntza mailan oraindik ere ikerketa gutxi daukagu plearen inguruan, eta baita, hor ikusi dezakegun bezala, praktika nabarmen gutxi, hezkuntza mailako praktika nabarmen gutxi. Oraindik ere ez dakigu, ez dugu ondo ikertu, ez dugu ondo praktikatu, ikaslea nola sentitzen den, zen motatako motivazioa duen, zen motatako asebetetasun maila aurkezten duen, plearen sorkuntza eta eraikuntza bidean. Zen motatako inguru giroa edo inguruak sortu behar ditugun horretarako. Egia da, modulo honetan, aurkeztuko dizkizuegula adibide batzuk, baina praktika hauek egitera bultzatzen zaituztegu ikusteko aurrera doazen, ez doazen, zer behar den eta zer hobetu dezakegun. Benetan zailtasunak sortzen duena, zera da, agerpen publikoaren kontrolaren zailtasuna. Hau da, guk gure ikaskuntza edo gure jakinduria azaltzen dugu, baina baita gure pertsona, gure nolabaiteko datuak edo azaltzen ditugu. Laburbilduz, gure identitate digitala oso garrantzitsua da. Nola aurkeztu nahi dugu gure burua, nola nahi dugu beste gu ikustea, eta horri buruzko gogoeta egitera ere bultzatzen zaituegu. Bai zuei, baita ikasleekin bultzatzen egitera ere. Guzti hau ikusita, pleak garatzea merezi duen edo ez pentsatzera, eta horren gaineko gogoeta bat egitera gonbidatzen zaituztet. Hortaz, foroan ikusiko garelakoan agurtzen zaituztet. Eskerrik asko.